Denboraldiko 6. banderu irabazi du Hondarribia, batez, erabakita ez, baina erabakitua utzi du aurtengo San Miguel Liga. Atzo Oriorekiko galdu zituen 2 puntuak eta berreskuratu ditu gaur Urdaibai tartean sartu baita. Zailtasun handiko estropada da Ibaizabalen jokatu ohi dutena. Ur gutxi izaten dute eta asko eskatzen die arraunlariei. Txanda nagusiko lau ontzien arteko lehia birena baino ez da izan. Kaikuk estropada bota du eta kabo ez da aurrekoen mailara iristen. Oriok segundo bat Hondarribiari aurreneko ziabogan. Biak lehenengo botaldian Astillirok eta Urdaibaik eginiko denboren atzetik. Bigarren ziabogan Orio eta Hondarribia parean eta Urdaibairen denboretara etorrita. Bigarren erdian ordea Hondarribiak erakustaldi eman. 4 segundo atera dizkio Oriori eta amaieran ia 8. Sekulako estropaden dute mutilak, ikusi dugu nola zegoen Ibaiaren egoera ur gutxirekin, zailtasun handiko estropada oso gogorra, lehia estua Oriorekin eta baita Urdaibai markatu zuen denbora hori hobetzeko, baina azkenean lortu indu. Zorionak eman bertzaile behaiei, bandera irazi dute, liga ere nik usten deniko erabakita utzi dutela. Urdaibai bigarren sailkatu da, baina lanak eman dizkio Astillerok. Azken luzean menderatu dituzte Bizkaitarrek Kantabriarrak. Urdaibairentzat amaitu da aurtengo San Miguel Liga, San Pedrorentzat bezalaxe. Eta Astillerok ez du playoffa jokatuko. Vamos por 15. Sigue.